plazer bada, zu hemen, txapen izatea, ongi etorri. Eskerrik asko, niretzat be plazerra da, baina egia esan apur bat lekuz kanpo sentitzen naiz gaur. Lekuz kanpo, bueno, Bai. etxean bezala zu, lasai, ez da inolako arantzorikan hemen. Beno, enbeita abizena daukazu eta horrek badauka ez da, herri honetan edo gure gizartean pixu bat edo izen bat, hobeto esan da. Ez dakit, txikitatikan, bertsolaritzarekin harremana hori, jaiotzetikoa dela esan dezakegu, baina zein daukazu lehenengo oroitzapena edo nola gogoratzen duzu bertsolaritzarekin lehenengo harremana? Egia esan ez dakit, ez? Azkenean familitik beti egon da bertsoa hor. Ikastolan be sortea izan genuen eta bai irakasleen artean egon zen bertsozaleak, edota bertsozaleak ez baziren be kantuzaleak, orduan ikasi genituen bertsozarra asko, bertsotan egin genuen, lopategirekin ibili naiz, esango nuke bizitza osoa egon zela erabatera edo bestera bertsoarekin lotuta. Orduan ez dakit esaten noiztik, baina oso gazte hasi nintzen bertso eskolan, musikan, oso gazte hasi nintzen lopategirekin, oso gazte hasi nintzen ikastolan, orduan ez dakit. Ez dakit esaten, egia esan ez dakit esaten. Aita, bueno, daukazun aitak ere emango lizugen, ez da? Bertsorako zaletasuna. Bueno, batzutan kontrakoa gertatu laike, baina zure kasuan ez da horrela. Bai, egia da, azkenean aita asko ibili zala, garai baten, eta orduan bai, egia da, ni batez igualen ez gogoratzen olan gogorapen asko lan zehatzak ez, baina bai, txapelketa bezperak, urduritasun hori ez, aitaren urduritasun hori, edo aitaren eskutik joatean ni lotzatia izan naiz beti, eta aitaren eskutik hor lotza eginda joatea garai horretan punta-puntan zeuden bertsolarien ondora, eta bai, holako gogorapen asko, ez? Azkenean beti egon naiz hor, eta egia da, garai baten aitarekin asko, gero aiztarekin ere, oian sasoi batean ibili izan oso puntan, eta orduan garai horretan, askotan, edo kotxean oianegaz bertso saio batera, edo bai, azkenean beti, ez? Normalen euren itzaletan horre. Eta, bueno, esan duzu, ez da, ipatu duzu, bertso eskolan ere hasi zinela. Zer nolako, naiz eta etxetikan jaso, bertsozaletasuna, ikasi ere komeni da, ez da? Bai, bueno, egia da, musikako bertso eskola adibidez, familikoa zala, esan edo, aita, osaba, eta musikako bestatzuk egon ziren tartean, ordan hori zan oso familikoa, azkenean lehenguzu asko, eta baina gero aparte ibili nintzen lopategirekin, ordan lopategirena ja, bai, egoten ginen beitatar batzuk, baina ja bestelakoa zan, ez? Eta gainera lopategirekin, borre egiten genituen barnetegietan, azkenean Bizkaiko beste bertsolari batzuekin eta gogoan du Tamurizarekin egin genituela olako klase batzuk, ordan bai, ez dakit berezkoa, ez dakit egongo dan, ez dan egongo, ez? Baina egia da bertsotan ikasi egiten dela, ez? Eta hori argi geratu da, ez? Bertsolaritzan zuzera argi geratu da hori da, ez? Ez dela jaio behar bertsolari egin litekela, ez? Gero egia da, bakoitza ditu bere habilidadeak, baina beste edozein gauzatan moduan, ez? Irakasle kutxunik edo izan duzu? Bertsotan? Bai. Holan, kutxunik ez. Gogoratzen naiz asko osaba batekin. Ni beti izan naiz lotzati eta oso urduria. Eta orduan gogoratzen du bertso eskolan beti bere obsesioa zala ni hankak geldi izatea. Beti biltzen ditzen, da, geldi hor. Bai, horrekin gogoratzen naiz, baina holan kutxunik eta ez. Egia esan ez, holan, egia da ganera danak gizonezkoak izan direla, ez? Orduan, batzutan, igual bertan momentuan ez konturatzen, baina gerora begiratzen dozu eta, karo, guretzat bertsotan egitea zen, paparra, tara, eta ez, beti oso... Eta orduan, ez dakit hori izan dan, edo, baina, bai, lopategirekin ondo, familian ondo, ez dakit, ez dut izan holan gogokorik, bestean gainetik ez dut... Eta, bueno, bertso eskolatik pasa eta oholtzara abesten ere hasi zinen. Bai, ni bili nintzen, sartu nintzen eskolartekoatan, batez be idatzizko
idatzizko sariketara, baina gogoan dekot, justo idatzizko sariketa ez dakit ze fasetan zan, ez naz gogoratzen zan final bat, zan final aurreko bat, eta gogoan dut Lopatek etorri zala, eta hasiera zu bapatean. Eta izan zan nolan, idatzizkora joan, eta bapatean, estenatoki gainean. Baina bai, ibilinaz bapatean, azkenengoz, ez dakit, laro, eta 18.000 urte horretar arte edo, esango neke azkenengo txapelketa izan zara laro eta 18an, eta gero egon zen tabernatako zirkuito bat txapel bete bertzu izenekoa, hor ibili nintzen, baina nik esango neke hori 2000 garren urtera arte edo gitxiko era bera ibili nintzela bai. Eta zergetik ez zenuen jarraitu? Galde hori egin didate beste batzuetan. Eta nik uste dut ez dela gauza bat izan, ez? Batetik lehen komentatu dut, ez? Ni beti izan naiz oso lotxatia. Naiz da oso soziablea izan, eta gaur egun beba naizen, beti lotxa puntu hori horruki dut. Gero autoestima be, egun nera bezaroa zer dan, da berez be autoestima hori, ez? Bestea baino gitxiagotasun hori. Eta gero, enbeitanaz, familia oso bertsozalea da, baina nire ingurua ez da sekula bertsozalea izan. Orduan horbe azkenean igartzen da, ez? Zure kuadrilla ez bada bertsozalea, zure inguru hurbil hori ez bada bertsozalea, eta gana heltzen da momentu ez familiagaz beti enaz egongo, eta nik uste horrepe azkenean eragina izaten duela horrek ere bai. Eta ez dakit, nik uste dute apur bat danan naztea, ez? Gero egia dabe bai, ez dudala izan igual bertso munduan beholan lagun, ez, lagunkiderik, nire adineko, ez dakit, ez dut izan, bai, ondo konpondu naz jentearekin, baina ez dut izan konplizitaterik inorekin, eta nik uste dut azkenean dana batera doala, ez? Urduritasunak ere zer ikusi batzokan? Bai, nik azkenengo txapelketa kantatu nuena, eta erabaki nuena nuela txapelketatan parte hartuko, enaiz gogatzen hori, baina baten batei izan nion. Hau da, erabaki hau da nire onerako, eta ni entzuten egoten direnen onerako. Zeni badaki jente askok sufritu duela nire entzun da. Azkenean eskenatokira heldu eta urduritasun horrek, autoestima falta horrek, azkenean zu txikitzen zara eta gainera urduritasun hori azkenean transmititu egiten duzu. Jenteak nire gaur egun bertso saio batera noanean eta baten bat ikusten duenean urduri eta ni pasatzen dut txarto, ez? Gainera neure burua ikusten dut eta bai, nik uste dut jente askot nirekin txarto pasatu dela. Batzuk esan da eta beste batzuk ez dute zer esan, baina badaki baietz. Ez da inerrazia, ez da? Batzutan oso erraz ikusten da, ikusten ditugu bertsolariak igo eta lasai abesten, baina hor dana barrutiken ere... Bai, lasaitasun handia besta ona, Bada, tentsio puntuan ikusten dute ona gala. Ondo da. Hala ere, aurrez aurreko, batekoa bai utzi zenuela, baina bertsolaritzaren orbitan jarraitu izan duzu, beste hainbat lan egiten, horietako bat komunikazioa, gero aipatuko dut, baina gai jartzaile bezala eta gaiarekin ere, adibidez orain, Bizkaiko bertsolari txapelketa atzeratu den honetan, baina aurten zegokion, ez da, egitea, zuek hasieratik, aina urte hasieran ez dakit edo lehenengo zati emitat hasi zinezten lanean, ez da, nola antolatzen zehazte? Bai, zuk esan duzu eta egia esan, bertsoarekin lotuta, nik uste dut hitzetik hortzerako aurkezle eta lehendakarik enduta uste danetarik egin dudala. Uste danetarik egin dudala, baina bai, hau izango da niretzat, 3. Bizkaiko txapelketa, lehenengo Bizkaiko txapelketan bakarrik sailkapen fasean ibili nintzen, baina hau izango da 3. eta normalean Bizkaikoan egiten da, udabarrian egiten da sailkapen fase moduko bat, garai batean eskualdeko txapelketak egiten ziren, baina gaur egun egiten da sailkapen bat, eta hortik aukeratzen da, ze bertsolarik udazkenean abestuko duten txapelketan. Aurten, udabarriko saio hori udazkenean eginda, irailean eginda, eta normalean gu hasten gara nahiko arinago, ez? Azkenean, guk lehenengo eta behin egiten duguna da ikusi zelan dagoen egiteko, talde bat osatzen da, eta joaten gara apurka-apurka poltsa bat osatzen.
Gaien poltsa bat. Gaien poltsa bat. Azkenean gu badakigu, beharko dira 8 nagusirako X gai, 8 txikirako X, orduan gugoaz gaien poltsa bat sortzen, eta heltzen momentu bat azten garela, behar bada astero edo biltzen. Orduan guk egiten dugu bakoitza bere bakarreko lan hori, poltsa hori puztu. Gero elkartzen garenean egiten duguna da poltsa horretatik kriba moduko bat, ikusi zer balio duen, zer ez duen balio, edo batzutan ez duela balio, igual behar bada da, falta zaiola beste buelta bat, ez? Zatezu, ez duela balio, baina itxiko dugu eta findu behar da, ez? Ordan, hortik egiten dugu aukeraketa bat, eta gero aukeratutako poltsa horretatik, barriro beste buelta bat emon, eta iazten gara dagokion saioan edo jartzen. Eta gero egiten duguna da, saio horretan taula bat osatzen da, batez gai berdinak edo antzekoak ez errepikatzeko, saio baten seme-alaba larrez egoteko, edo eta bertsolari bateri antzeko gai asko ez tokatzeko, ez? Orduan, itxuko bera hori izaten da lana, egia da adosten dela adibidez 8 nagusian, biak rol berean jarriko ditugun eta egoera jakin bateri abesten, edo rol kontrajarrietan, edo hori adosten da, gero gaiak horren arabera formulatzeko, ez? Baina, gitxiko arabera holan ganetik hori izaten da, eta egia da, azkenean, asteroko bilerak izaten direla, eta, egia da, oraingo honetan pandemiak harrapatu gaitu eta apur bat arraroa izan dela, ez? Batetik ezin bildu hori, eta gero besteek ez dakiz zer esango duten, baina nire kasuan horretaz gain, esango nuke pandemia honek sormena apur bat, ez dakik kamustu edo sormenarako batetik edana zan koronavirusaren inguruan, eta bestetik falta, sormenerako hori ezin, jarri ordenagailu aurrean gaiak jartzeko eta ezin. Eta noizbait kalkulatu duzue, txapelketa batean adibidez, zenbat gai ateratzen dituzuen, edo poltsa handi horretan, zenbat gai proposatzen dituzuen? Ez, baina asko. Asko. Asko esaten ari garenean? Bai, azkenean, zailkapen fasean izaten dira saio asko, eta batetik da horretarako, eta gero da Bizkaikorako, orduan dira. Boskanporak eta hiru final aurreko finala bider bertsolariak, eta batzutan bakarrekoak asko, puntu erantzunak, azkenean lan handia da eta asko pilatzen da. Eta gainera batzutan koinziditu talde berberak, igual ez dakit eskolarteko gaia prestatzea, edo bebekasarik edo bestelako gai batzuk, ez? Eta azkenean asko, baina egia da, konturatzen zarela urte bakoitzean joera batzu daudela, ez? Hori ikusten da asko, bai. Modak daude horrez, da? Bai, adibidez, goratzen duz, oindala urte bi ustot izan zala oso gai sozialak, bai. Oso soziala zan, eta bai, ikusten da, azkenean talde bakoitza badauka bereizgarri bat, edo izaera bat, orduan taldea osatzen da benan arabera, bai, ikusten da bai. Eta hori da, zuk esatezu, modak egon daizki, baina zeren arabera aukeratzen da gai bat? Badakit zabala dela eta zaila dela, baina irizpide batzuk izango ditu. Bai, ni beti izaten dute, ni bilinaz talde antolatzaien urte askotan da komunikazio ardura duen, eta ustez badakizu zer den gai jartzailetza. Baina orain 3 urte ez, ze urte izango da, 2016an edo hasiko nintzen, 2016 arte ez do jakin benetan zer den. Zer den? Bai, ze azkenean ez da bakar gaia jartzea da, formulazioa. Eta gero, formulazio horretan hartzen dira kontutan gauza asko. Askotan gaia igual ez da barria, baina nik uste aldatzen dena da ikuspuntua, ez? Eta, gai hau jartzen badugu bertsolaria nundi joango dira, ez? Eta azkenean kontutan hartu behar dozuz gauza asko. Betaurreko morea jantzi behar dozuz gaia jartzerakoan. Eta bestelako gauza asko ikusi behar dozuz, ez? Eta orduan hori askotan hor dago, eta batzutan igual gai bat igual gure nahi dugu, imaginatu, azkena oso subjetiboa da jartzailetza, eta nahi dugu gai hau azeleratu, ez? Eta azte zara bueltak emoten gai horreri, eta konturatzen zara ezin dozula gai hori jarri. Ezin dozula gai hori jarri, ez gaudelako oraindik prest gai hori jartzeko edo egoki formulatzeko
ez? Edo askotan gai bate formulatzen duzu helburu batekin, baina gero, segun eta ze bertsolari hartzen duen, igual lortu nahi duzunaren kontrakoa lortuko duzu, ez? Orduan, da oso arin finekin zabiz beti, ez? Oso apur bat oreka hori mantentzen, eta beti, eta batzutan bai, hartzen da kontutan zerritan abestuko dan, edo ez? Baina bai, da oso... Baina azkenean da taldearen arabera, esan edo, talde bakoitzak estiloa dauka, eta ez dago berez ezer idatzita horren inguruan, ez? Baina bai, azken aldian hori, batez betaurreko moreak... Eta adibidez, orain dela, ez dakit, hamarkada bat edo bi behar bada, ez dago joera bat izan gaiak zabalik edo irekiak usteko? Hau da, lehenago behar bada gai konkretu goatzien edo itxiagoak ziren, da orain behar bada, hori, irtenbide desberdinak izateko gaiak aukeratzen dituzue gehiago? Nik esango nuke, ez dakit, hori bai fasearen arabera, ez? Ez da berdina. Ez da berdina. Ez da berdina sailkapen fase baten, Bizkaiko txapelketan edo Euskal Herriko txapelketan, ez? Zertan? Ez da bera kartzelako gai bat, asko zabalagoa izan behar dela, edo bakarkako gai bat, esan nahi dut. Ez da berdina 3 bertso abestu behar diren, edo 2 bertso abestu behar, horrek aldatzen da asko. Egia da, kartzelako gai baten igual behar bada, zabalagoa dela, ez? Bestela 8 bertsolarik antzeko abestuko dabe, ez? Orduan hor igual bai, baina ez dakit egia esan, ez dakit esaten, Gainera, txapelketan nabil baina gero gai jartzaile jardun horretan plazaz plazako egunerokotasun horretan enabil hainbeste, eta orduan ez dakit esaten orokorrean, ez? Baina nik esan horreke dala hori, ez? Fasearen arabera, kartzela dan, bakarrekoa dan, helduleku gehiago behar diren, gitxiago behar diren, bai. Beraz, gauza asko kontutan hartu behar direla konturatzen. Asko, bai, egia da, gai bakoitzari buelta asko ematen zaizkiola, bai. Bilera luzatzen dira, bai. Epatu duzu oraintxe gai jartzailea, batzuk gai jartzaile, esango dut, beraien lana hori izaten dela, ez da? Zuek lantaldean lan egiten duzue, baina ze garrantzi du gai jartzaile batek baita ere, ez txapelketan baita ere, baina oroar saioetan ere. Bai, nik uste dut, batzutan saiola eman behar duen garrantzia, ez? Saio bat dago, eta ipinizu gai batzuk, eta nik uste dut, ez dakit neurtzen zenbateko, baina badauka garrantzia, ez? Azkenean saio baten, plazako saio baten, gai jartzaile izaleike laguntza edo izaleike traba. Uste dut, ez? Azkenean beti izaten da, ez? Bertsolari hon batek batentzat ez dago gaitzarrik. Bertsolari hona bada edo zen gai, baina egia da, bai, gai jartzaileak baldintzatu aldabela, eta nik uste gai jartzailean lanabe aitortu behar dela, ez? Oso desberdina izango da taldean edo bakarka jartzea ere, bai? Oso desberdina da. Ni bakarka egiten, lantzean egiten dut, ez normalean nena zibiltzen gai jartzaile, baina egia da ezberdina dela. Ezberdina da niretzako, nire kasuan, ardura handiagoa dalako bakarka egiten duzun horretan, ez? Gai jartzaile zarenean ardura handia da, pisu handia da. Eta taldean egiten duzunean, ardura egia da konpartitzen dela, baina hori baino gehiago nik uste dut aberazgarriagoa dela. Ze askotan zuk eraten duzu gai bat, eta ondokoak ikusten du bestera batera eta konturatzen zara gauza askorekin, ez? Azkenean gauza asko automatiko egiten dugu zanak, ez zara konturatzen, ondokoak esaten duenean zer, ostras, egia da, naiz konturatu detaile horrekin, eta egia da, azkenean taldean egiten duzunean, era horretako arisolteak eta lotzeko errazagoa dela, ez? Eta bakarri hori, azkenean zu bakizu, gaia jarri behar duzu, zure eskuetan dago ardura hori, eta bai, egia da bestelakoa dela, ez? Batez be, lantzean gabiltzen gai jartzaile antzat, ez? Gai jartzaile izaten ere ikasi egiten da, edo ez dago gai jartzaile eskolarik, edo egon beharko luke? Berez, gai jartzaile eskolarik ez dago. Egia da, adibidez Bizkaian, azkenengo urteetan bai egiten direla, bai gai jartzaile eta bai epaientzako formazio ikastaro modukoa, bai, azken aldian egiten direla, bai. Baina berez ez dago lan eskola, eta berez bertso eskolek izan behar lukete, ez? Ez bakarri bertsolaria sortzeko, bai jartzaile epaile azken batean, orokorrean bertsozalea sortzeko leku, ez?
Lehen aipatu duzu, ibilbide luzea egin den duzula bertsolaritzaren inguruan eta komunikazioarekin lotuta, zu kazetaritza ikasi zenuen eta bertsozale, Bizkaiko txapelketako komunikazio arduradun eta prensa bulegoan edo komunikazio bulegoan ere aritu zer nolako ibilbidea izan da? Bai, zuk esan duzu, ni berez kazetaria naiz, eta egia da, hasiera baten, nik kazetari moduan egin duen lan, ez? Eta bai, bertsolaritzaz lotuta gabe, nik kazetari moduan bertso txapelketak eta jarraitu izan ditut, ez? Heldu zen momentu bat, nik kazetari lanetan nengoela, egia da borondatezko lanean, komunikazioan ibili nintzela elkartean, zuzendaritzan banebilen eta komunikazio taldean banebilen, baina heldu zen momentu bat elkarteak erabaki zuela komunikazio postu bat ateraltzea eta sartu nintzen hor. Eta hasieran oso kazetari ikuspuntu horrekin, ez? Eta apurka-apurka konturatzen hasten zara beti izaten den hori, baina oraindik jende askok ez dakiena kazetari izatea eta komunikazioa ez dela berdina. Eta hasi nintzen, apurka-apurka, komunikazioaren mundu horretan egia da, egun prentsa bulegoan eta ibilia nintzela, edo korrika baten, baina ezberdina da, ez? Egia da, komunikazio arduradun izan arren, taldean egiten genuela lan horre, orduan azkenean talde bat daukazu atzean, baina egia da, gehiago zala, proba egin, ensaio error esaten den hori, ez? Proba egin, ondo dau, ez? Baina formazio hori gabe eta ezer gabe. Orduan konturatu nintzen, gustatzen zitzaidala, komunikazio kontu hori, eta orduan beste lan kontu batzu gaitik eta momentu batean utzi behar izan nuen txapelketako komunikazioarena, baina handik gutxira erabaki nuen formatu behar nuela. Oso teknofila izan az beti, sare sozialak etolako kontuak, eta erabaki nuen arlo horretatik egingo nuela, eta sartu nintzen komunikazio munduan formazioan, batez be horrez, sare sozialen community manager eta olako kontuetan. Eta sortea izan dut, eta egun be komunikazio lanetan nabil azken aldian, eta egia da oso gustora, ez? Oso gustora, gerora konturatzen zara, ez? Egiten duzun dana, azkenean, ez? Zer da gaia jartzea, aurkeztea, zer da idaztea, ez? Azkenean komunikazioa da, ez? Eta ikusten duzu, zelan, zure bizitza beti horrantza bideratuta egondan, ez? Eta oso gustora, kazetari lan ez dakit faltan botatzen dudan egia esan. Batzutan batzutan pertsona batzu ikusten ditudanean edo, batzutan ez da, gustora egingo nioke elkarrezketa honi, ez? Baina, zango nuke momentu honetan nahiago duela komunikazioaren mundua. Eta, ibilbide luze horretan, alde batetik, bestetik, anekdota bat edo beste, baten bat edo gogoan badaukazu, bai komunikazioa lorren zaudenean txapelketan, gai jartzaile bezala? Ez dakit, holan komunikazioan. Ez, igual prentsaurrekoetako baten bat, txapelketa, nire lehenengo txapelketa holan prentsaurrekoan, eta oraindik nintzen komunikazio arduradun, baina borondatezkoa. Eta gauratzen naz, prentsaurreko bat ematen, eta euskeraz, bertsoana, eta prentsaurreko soan baitu zanean, kazetari batek, eta erderaz mesedez, eta ezin. Bertsoa da kontu bat, ez tozuna sekula gazteleraz pentsatu, nire kasuan, ez? Egia da, normalean 24 ordu euskeraz basabiltza, zaila dela, ez? Baina gainera bertsoana, oraindik zailagoa da, eta oso gaizki pasatu nuela du gogoan. Gogoan daukat kazetari zehatz bat azkenengo filan barreari utzi ezinik. Baina komunikazioa hori beste bat beste. Eta gero gai jartzaileetan ni badutolan mania txiki bat. Eta bakizu txapelketatan gero eta gehiago bigarren abizena erabiltzen da, aurkezpenetarako, eta ordan lehenengo eta bigarrena askorena badakizu, beti ez, bertsolari barria datoz beti, baina bigarrena beste mundu bada. Eta orduan izenak gioian edo protokoloan zozketa egin ondoren bertsolari eta gioian izen guztiak ondo jarri arte nazla zaitzen. Ze baten, gertatu zitzaidan baten bigarren abizena enuela topatzen, eta hor dana joan zanan kasgora, eta beste saio baten ez dakiz zergaitik,
eta pertsona biren izena nahastu nituen. Oso izen ezberdinak, oso pertsona ezberdinak, baina, bueno, bolan dira gauzak eta sartu zitzaidan buruan, da gero baten baino gehiagotan nahastu nituela. Baina, bueno, bestela holan, ez dakit, esaten holan... Nahikoa, izena gurutzaketa, ez da? Eta, bueno, Bizkaiko txapelketa urtengoa atzeratu behar izan da, beraz, 2021an egingo da, azkeneko sailkapena eta finala. Favoritorik badaukazu esatea, esan nahi den. Kompromiso handia da esatea, ez dakit. Ez dakit, momentu honetan ez dakit. Ez dakit, familikoren bat, edo ez dakit momentu honetan. Beste enbeitaren bat, edo izan da jegen. Ezin dizu esan. Momentu honetan ez dakit esan. Eta gazteak edo, pixka bat, nola ikusten dituzu, arrobia? Bai, bueno, egia da, nik lehen komentatu dut ez, inguru ez daukat oso bertzela, orden plazako hori ez dut horren beste jarraitzen ez. Baina ikusi dudanagaitik eta udazkenean egin dugun udabarriko fase honetan, ikusten da, badatozela batzuk, gogor, badatozela batzuk ikusten da, Nik uste dut arrobia badagoela, eta gainera emakumezko arrobia badatorrela. Eta zer, noizbait ikusiko zaitugu berriro bat batean? Nik esango nuke ez. Egia da lehena aipatu dut eskenatokia txiki egin hauela. Egia da azkenengo urteetan justo kontrakoa gertatu dela. Eskenatokian hasi egiten da zela, mikro bat aurran, igual aurreko prestaketa lanetan urduritasun hori hor dago, baina egia da behin mikrofono hartuta lasain nagoela eta gustatzen zaidala gainera, ez? Eskenatoki gaineko hori eta aurkezpen lan hori. Baina ez, bertsoan ez dut faltan botatzen. Ez, nahiago dute aurkezpen lan hori edo bestelako lan bat nahiago nuke momentu honetan. Egia da, bertsoa beti hor dagoela, eta naizta aktiboan ez egon, beti dagoela baten bat bertso eske datorrena. Idatzi ditut, ez dakiz ema jubilazio, eskontza, eriotza eta barretarako bertsoak. Baina ez dakit, batean momentuz ez daukate, behar bada familikoekin edo egunen baten, baina ez momentuz ez. Une horri itxoingo diot, eta hementxe bukatuko dugu elkarrizketa, ziaren baita, mila esker, plazer bat izan da, zuri elkarrizketa hau egitea. Zuri gonbidapena batik. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.